gelditzen den energia hori. 2020an, ze Galgoia joteko aukera izan nun kapital kulturala izan zalako, eta Liam O'Malley musikaria ezagutu nun, eta aukera izan nuen berarekin lan egiteko proiektu hartan. Gogoratzen naiz, egon batetaz, beha hasi zan pianoa jotzen, improvisatzen, eta ni hasi nintzen baita improvisatzen, eta pasa genuen ordu bete edo gehiago improvisatzen. Orduan sortu zen kriston konexioa, musika eta dantza batuta energia bat sortzen dute, atmosfera bat, eta emozio edo energia hortatikan mugimendura iristea, eta ez mugimendu edo formatik sentimendura iristea. Noski forma dago, baina konsekuentzia bat da. Musika eta dantza egunero emanaldietan beti desberdina izango da. Ez dakitela hitzekin ondo azaltzen, baina otsailaren 5ean Gasteizera etortzen dan jendea, piezaren bukaeran nire arima ikusteko gai izango dela.